gaur, gurian... Longer, come on, shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer. Kaixo gaztiak eta gazte izandakoak, gaur bideo serio batekin heldu naz, nahiz eta humoria ez dugun galduko, birian. Gure ikasgelako egoera batzuk azaldu nahi izan dugu, eta, hainbat egoera aukeratu dugu hortarako, hala ere esan berra dakat, protagonista Arturo izango dugula, bere ibilbidea pixka bat ikusteko, eta hala ere ongo da hasieran bideo bat, Arturo ez dena azalduko, minon da alderatzeko A eredua eta D ereduan arteko desberdintasuna. Orduan, ondoren azalduko dien antzerkilari profesional batzuen eskutik, egoera horiek antzeztuko dugu. Gaztia, gero arte eta ia gustatzen dizuten. Bazeten el gurasoko betu barra nola gaztelera. Oye, Mariane, ¿vienes un segundo? Tengo que hablar contigo. Es que he visto en tus relaciones que tienes un nivel de castellano pésimo. Tienes que mejorarlo eso, sí o sí. Mi hijo de 10 años escribe mejor que tú. Barkatu, tienes toda razón. Ya me apuntaré a alguna academia para mejorar mi nivel, pero estoy haciendo todo lo que puedo. Vale. Ara ikasle berri daukagu, nortzara zu? Hola, nik Arturo naiz. A eredutik heldu naiz. Eta nolatan aldatu zea? Pues porque me dan el título. Denen artean lagunduko dizugu, eta zuzentzeko orduan kontuan eukiko dut, bale? ¿Qué ha dicho? Nada, que te va a ayudar. Niri gustatu zait pila bat gaztelaniazko testua buratzen euskaratzea. Nik eske hitz asko ez nituen ulertzen. Zaila. Es que tenéis que leer más en castellano. Tenéis que mejorar el nivel. Barkatu esatea, baina zuk euskaraz ere, zeren arazo izatekotan ez dut daukazu, zeren D ereduan gaude. Es que me aburre. Ya basta. Ongi eseritak. Ongi portatutak, Orain, ipuin bat kontatuko zaituzten, bai? Nahi duzue? Bai. Bale. Gelditutak egon. 3 zerritoren ipuinak kontatuko dizuet, bai? Nahi duzue? Bazen behin, 3 zerritoren familia txiki bat. Eta bakoitzak bere etxeak egin zituen. Mendi altuan. Eta batek egin zuen pajazko. Besteak maderazko egin zuen. Eta azkenak ladriluzkoak. Eta egun batean otsoa etorri zen. Otsoa gaiztoa etorri zuen eta atarian jo. Eta nola ez zieten, como nola herrian, berak. Eta ni ega ezin atera!
Oain ja serio jarrikoa. Bueno, gehien bat, indai izan dugun kritika EHU-ri izan da, eta ez ikasliai. Azkenean ikasliak EHU sisteman isla dira. Orduan, hein handi batean ezakate kulpikan. Orduan, bueno, euskara serio hartzea nahi badute, lehenengo unibertsitateak hartu beharko luke, ze adibidez, euskarako titulua ze bata, beste gabe ematia, deuse exigitu gabe, nola nahi dute guk serio hartzea. Zeba, zebat! Amaia!